gaitxiztek aurkeztu. Unai Elizazuk esan ziak onatatzen. Ni Jon Artano, kazetaria. Itzetik hortzean egiten dialan. Ondo, ni Jon Martínez, aktorea eta antibotarra. Akosketan den, noiz arte, ni nekaun nauk. Bueno, 150 metro gelditzeitu, gutxi gelditzek. Noagoaz ba. Bat dokara. Ze egin behar duzuean. Gaur egongo delako Oteitzari buruzko bertso saio antzerkitu bat. Nondik atea ikustu dauek? Ba, hauek hasier altuna gutizkigu. Proixan zeudela, Pasai San Pedro eta eharki. Eta ze egin behar duzuela, barkatu? Ba, bertso saio bat antzerkiarekin. Eta zein dira bertsolariak? Ba, Ore Handiz, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio, eta beste aldetik ni Oteizaren papera egingo dudala. Eta gero Unai Elizazu guzti hori Gaia jarrita. Gaia jarrita ingo. Ja, gaia jarri ziuk, hau ematen. Hortikan? Bai, hortik handek. Ba. Eta honekin ingo deu, 60 urte zahartu. Bota bildurri gabe, Bai. Ez da hola asko ere. Ez bota gehiago burura zuzenean. Oraindik Jon Martínez zaiz, noiz usten dio Jon Martínez izateari, noiz bihurtzeiz Jorge Oteiza? Nik uste dut beti daukadala pixka Jorge Oteiza, eta ez. Azkenean, nire ustetan eszenatokira jotzen zarenean hori da momentua. Zuek biak elkarrekin ere egiten duzu, hemen ikusi dut behintzat, ispiluan antzeslana, balduzu liturgia berezirik kamerinotan edo arten aurretik, edo elkarrin indarra emateko edo konfiantza. Bai, hor, justo hasi aurretik, lehenengo ni eszenatokira irtetzen ez eta gero pixka bera geroago, bezarkada handi bat ematen diogo elkarri eta venga, egurre! Eta gero ja da, sinistea zu bera zarela, Saioa zer da, Perez hau Jorge Oteiza bezain provokatzailea? Bai, baduzu, baduzu, xente. Bai. Egia da, ikusten duzunean lehengoan labur betraia ikusi genuela, eta ikusi ditu gauzatxo batzu esan ongitxu. Konfiantza ere, Oteizaren abezelakoa eta hori da, eta pasioa, berdina. Gero bat. Bai. Pasioa izugarri. Gero badaki kaina bat ordanduko dio dela da. Saioa egurre, Nondik datorki giri, Oteizarekiko lilura hori? Bueno, hor txantxak antzerki taldeak eta kukai dantza taldeak egin zuten Oteizari biraka ikuskizuna. Eta, nik antzerki ugari eta ikusten dut, eta hori ikusi nuenean, esan nuen, Oteiza ikaragarria da. Eta horra nintzen ja pixka bat gehiago irakurtzen, aztertzen, eta... Pixka eta aztarka Oteizaren figuran, da zerk erakarri induen edo zer bultza induen bilaketa horretan aztera? Nik beti esaten dut, artearen mundua ez dut ezagutzen, eta nik uste oso zaila dela, Oteiza eskultore bezala edo ulertzea, baina gehiago gustatzen zait Oteiza nola den bera, ze pentsaerak dituen, Euskal Herria nola ikusten duen, eta Euskal Herrian alde nola lan egin zuen, ere bai. Hil eta 10 urte pasatu dira eta oraindik polemika iturri duk eta hemen zer esan ematen nik. Nola azalduko joke norbaiti, norri izan zuen Jorge Oteiza? Berak Oteizak esaten duen bezala zegoen Jorge eta Oteiza, bi pertsonalitate horiek. Eta nik uste dut izan zela artista handi bat, kultura mailan, politika mailan, mitologia mailan, eta euskal identitatearen aurkikuntza hori egin nahi zuen, Oteiza norri izan zen jakin nahi duena nun hasi zitekek bila? Bueno, nik uste alde batetik museoa Altzuzan dagoela Nafarroan, herri txiki batean, oso ondo dago Oteizaren ibilbide artistikoa eta zein zan jakiteko, baina beste aldetik nik uste bere aderara bere liburuak irakurri eta bakoitzak bere Oteiza hori sortu, Bere liburuak eta berari buruzkoak? Hori da, hori. Irakurri alduk, Jorge Oteiza, genio hutsa, kanbioena. Egarraek eta gaina bitan oparitu dut liburu hori. Bitan ez, irutan oparitu. Nik ez diatekarri hiri oparitu. Pentsatzen nien ezagutuko guela eta... Bai. Ni bertsolaritza hori gehien bat antolatu ditut jaietan, bertso saio pilo bat. Bertso saioen antolatzailea izorduan? Bai. Oteiza berak ere bazian bertsolaritzarekiko erakarpen bat, ez da? Bai. Bertsolaritza berak ikusten zuen zela bere irudiman zuen estilo baskoaren aintzindari bat, zeren euskera erabilera hori ematea, berarentzako hori izan estilo baskoaren ardatza. Errimarekin erabiltzea euskera, azkar erabiltzea euskera, eta puntxuka erabiltzea euskera, eta berarentzat hori izan magia bat.